Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaurkoan, esna elkarteari buruz hitz egiteko Odei Domingo etorriko da gure platora. Hala ere, lehenago has gaitezen betiko edukiekin. Ikusitzagun gaurko efemerideak. 1887ko azaroaren 9an Caritas sortu zen. Gainera, azaroaren 9an ere, baina 1938an, Alemania eta Austria osoan zehar juduen kontrako istiluak gertatu ziren. Kristal hautsien gaua izan zen, 35.000 juduen ondarea suntsitu zuten eta izua nagusitu zen. Gainera, beranduago 1951an, Resurrección Maria Azkue euskal idazle, abade, hizkuntzalari eta ikertzailea hil zen Bilbon. Besteak beste, euskaltzaindiaren sortzailetako bat izan zen, baita bertako lehen lehendakaria ere. Eta azkenik, azaroaren 9an ere, 1989 urtean, Berlingo harresia, 1961ko abuztuaren 13an altxatua eta gerra hotzaren sinboloa zena eraitsi zuten. Goazen orain gaurko lerroburuekin. Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berri albistegira gaur azaroaren 9a, asteartea, hauek dira Iruin herriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Nafarroko gobernuak enplegu publikoko 1160 lanpostu banatzeko proposamena aurkeztu die sindikatuei. 150 zuhaitz sendabiban 200 enpresa bildu zituen jardunaldi bateko karbono aztarna konpensatzeko. 10 emakume kirolari 157 ikastetxetara joango dira emakumeen kirola sustatzeko. Dokumental honenaren Oscar saria irabazi duen lana Kondestablen proiektatuko da ezagutza zientifikoari eskainitako ziklo batean. Euskara bideak 50 ekitaldi baino gehiago antolatu ditu gazteentzat eta haurrentzat euskararen nazioarteko eguna dela eta. Nafarroko bigarren mailako aizkora txapelketaren finala jokatu zen igandean Igantziko pilotalekuan. Xiberoa, Lapurdi eta Baxenabarreko bersolari txapelketaren 6. edizioaren finala larunbatean jokatuko da Donibane Loitzunen. Karrikiri elkarteak 3 liburu aurkezpena antolatu ditu azarorako. Arizgunen jaiotako Jesus Joldi bere hauren oroimenezko liburua aurkeztuko da Hortziralean. Asteontako agenda errepasatzen jarraituko dugu. Bihar, arratsaldeko 6etan, 1001 ipuin kontaketa izanen da Nafarroako liburutegi nagusian. Gainera, bihar ere, baina arratsaldeko 7etan, esnatu naiz antzerkia izanen da antzerki eskolan. Iruñeko udalak udazkenerako prestatu duen antzerki aroa zikloaren barruan. Sarreren prezioa 8 eurokoa da, eta Nafarroako antzerki eskolaren webgunean edo antzokiko lehiatilan erosial izanen dira. Horretaz gain, ostegunera arte, hau da azaroaren 11 arte, errigoraren kanpaina abian izango da. Nafarroa hegoalde eta erdialdeko produktuz osatutako 3 saski eskainiko dira, eta horien balioaren 25% zonaldeko euskalgintzari bideratuko zaio. Ostiralean, bestalde, denda ostekoak liburuaren aurkezpena egingo dute Karrikirin 7:30. Uxue Alberdiren liburu aurkezpena eta irakurketa dramatizatua eginen dituzte. Parte hartzailea, Uxue Alberdi liburuaren egilea, Martzela Abarzuza liburu dendaria eta Itxaso Agirre antzezlea izanen dira. Larunbatean, gainera, goizeko 11etan hasita, Galaxia Margotzen izenburupean eskulanak egingo dituzte Iturramako Zibiboxean. Larunbatean ere, Burlatan, izadi lehen bailen bere gurasoekin etxera ekar dezaten aldarrikatuko dute. Horretarako, 4:00 kale jira abiatuko da udaletxe plazatik, eta ondoren 6etan ikuskizun berezia eginen dute kulturetxean porrotx, enekantak, pantxika lamur, joaldunak, bertsolariak txaranga eta bestelako gonbidatuekin. Sarrerek 4 euro balio dute eta online eskura daitezke. Igandera pasaz, eguerdiko ordu batetan, Totem aretoan Afrika Bibanken kontzertua egongo da eta sarrerek 7 euroko prezioa dute online eta 10 han bertan. Eta azkenik, igandean, arratsaldeko 5:30 Leitzako kiroldegian, Nafarroako bertsolari txapelketako saioa izanen da.
Sarrerak bertsosarrerak.eus atarian eskuratu daitezke. Joan gaitezen orain gaurko komunikabideen azalak aztertzera. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Titularrak dioenez, gobernuak 1160 lanpostu publiko aurkeztu dizkie sindikatuei Nafarroan. Gainera, Arronizko mendia dolareak 4 milioi kilo gutxiago jasoko dituela azpimarratzen du azal honek. Argazkian aldiz, Unai Laso ageri da. Bestalde, pandemiak diabetearen diagnostiko gehiago egitea eragotzi duela aipatzen du Notiziasek. Eta 1000 familiak eskola jardunaldia aukeratzeko metodoa errefusatu egin dutela ere jasotzen du azalean. Horretaz gain, Nafarroako kontuei egindako zuzenketetarako 15 milioi bideratuko direla jakinarazten du. Gai aldatuz, 3 jok esandakoak jasotzen ditu. Hau da, digitalizaziorik gabe ez dagoela kanpoko merkatuan etorkizunik. Bestetik, Nafarroan 14 egunera estatuan izan den COVID intzidentzia altuena erregistratu dela nabarmentzen du. Eta Paris 365 jantokiak 2020an 1200 pertsona hartzen dituela ere azpimarratzen du, aurreko urtean baino 134 gehiago. Bukatzeko, Rebeka Madurgak liburu batean 19. mendeko Iruñeko bizitza musikala jaso duela ere aipatzen du. Diario de Navarrara pasako gara. Titularra suhiltzaileen eskasia dela eta foru gobernuak 80 plazako deialdia aurreratu behar duela da. Argazkiaren bidez, Zabalguneko edukiontzien estreinaldi konplexuaz aritzen da. Bestalde, diabetesa duten 3tik batek ez dakiela jasotzen du egunkari honek gaurko azalean. Gainera, Baztanen egoera arintzeko beste mediku bat izanen dela iragartzen du. Horretaz gain, 1000 familiak baino gehiagok eskola eguneko bozketan aldaketak eskatu dituztela jakinarazten du. Gai aldatuz, Nafarroan ere su txiki eta linternen salmenten buma nabari dela aipatzen du. Eta azkenik, Lasori eskaintzen dio tartea gaurko azalean. Gararekin jarraituko dugu. Titularra larun batean pentsiodunak murrizketen eta privatizazioaren aurka aterako direla da. Argazkian, Silabako txapela janzteko prest dauden finalistak ageri dira. Horretaz gain, Navarra Sumak eskandalizatuta jarraitzen duela aipatzen du azalak, Bilduren laguntzarekin 7 kontu onartu ondoren. Bestalde, AEBek eta EBek Nikaragua zigor gehiago jartzearekin mehatxatzen dutela jakinarazten du. Eta bukatzeko, kirol arloan Unai Lasori eskaintzen dio tartea. Jarrai dezagun berriaren azalarekin. Titularra Hego Euskal Herrian astebetean positibo kopurua 148 areagotu dela da. Argazkiaren bidez, Silabako finalaren harira txapela buru baten zain dagoela nabarmentzen du. Eta amaitzeko, pentsioei dagokienez, erreforma aste erabakigarrian dagoela azpimarratzen du. Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusia, Nafarroa metaturiko intzidentziarik altuena duen erkidegoa dela da. Bestalde, ELAk Nafarroako gobernuak iragarritako lepa erabat urria dela salatu duela ere jasotzen du komunikabide honek. Eta azkenik, gobernuak sindikatuei 1160 lanpostuko lan eskaintza publikoa aurkeztu diela ere jakinarazten du. Joan gaitezen gaurko eta biharko eguraldien iragarpenak ikustera. Gaur asteartea hodeiak eta ostarteak tartekatuko dira. Goizean goiz hodeiak izango dira, baina goizak aurrera egin ahala geroz eta ostarte zabalagoak irekiko dira. Arratsalde gau partean, ipar partean behe hodeien tarteak agertuko dira. Haize suabea ibiliko da eta temperatura maksimoek berdintsu jarraituko dute. Hanbait lekutan, temperatura minimoak egunaren amaieran neurtuko dira, zerua oskarbi geratzen denean. Eta bihar, asteazkenean, giroa eguzkitsua izango da. Eguna lainoarekin hasiko da eta barnealdeko zenbait lekutan izotza egingo du, batez ere Araban eta Nafarroan. Baina behin lainoa jasotakoan giroa oso eguzkitsua izango da. Soilik goizaldean, goizean goiz eta egunaren amaieran hodei bakan batzuk agertuko dira. Haize suabea ibiliko da eta temperatura maksimoak ezer gutxi aldatuko dira kostaldean eta barnealdean apur bat igoko dira.
Goizean goiz eta egunaren amaieran hotza egingo du. Joi, Vale. Orain esna elkarteari buruz hitz egiteko Odei Domingo etorri da gure platora. Kaixo, Odei? Kaixo, zer moz egunon. Ongi, oso ongi. Eta zu? Oso ondo, hementxe, itzitia pixkat, noski. Azaltzera ez, pixkat zer den esna elkartea, zer dela eta sortu duzuen. Hoi da, bueno, esna da Eszena Navarra, Nafarroa Eszena elkartea, hainbat arte eszenikoetan lan egiten dugun enpresek sortutako elkartea. Zeuden beste elkarte batzuk, baina artistek osatzen zutena, oso ongi zuten eta ni batean dago adibidez, baina ikusten genuen ez zegoela bat enpresak biltzen zituena. Eta nire ustez, gure ustez, enpresen beharrak eta artista individualen beharrak desberdinak dira. Batzuk berdinak dira, baina gero beste behar batzuk daude desberdinak direnak. Orduan horretako, esna sortu genuen, esna faetedaren barnean dagoela, faeteda dela arte eszenikoen enpresen elkarte nazionala. Eta horren barnean Euskadin eskena dago, eta orain hemen Nafarroan Eszena Navarra dago, lehen ez zegoela ezer. Vale, orduan zuek izan zarete ez? Hori sortu behar izan. Bai, beharra ikusten genuen, erkidego guztiek bat zekatela, edo gehienek behintzat bat zekatela, eta hemen horrelako bat ez zegoela. Orduan garrantzitsua ikusten genuen, Nafarroa hor egotea baita estatu guztiko beste enpresa jakiteko Nafarroan ere tejido industrial bat dagoela hortza arte eszenikotan. Eta zer dela eta ez? Orain arte ez da egon... Ez da hitz. Ze beharrak ez, lehenagotik ere izango ziren, agian orain areagotu dira. Baina egia da enpresak askotan individualagoak gehala, ezta? Bakoitzak bere buruagatik bilatzen dugu eta bere beharrengatik, baina egia da azkenean gure artean komunikazioa dakagula, elkar zautzen gara, hitz egiten dugu, kointzitzen dugu. Orduan, orain arte zen sortu unea edo hori egiteko eta orain izan da. Berez 2019an, ez? Sortu zen dute? Bai, hori da, nik 2019an dei bat jaso nuen, pentsatzen ari ziala elkartea hau sortzen, eta hainbat enpresak nahi zituztela eta hainbat motatako enpresak. Orduan, ni desberdina nahi zenez, ni autonomo bat naiz, enpresa sortu dudala, eta hortik kontratazioak eta bat. Orduan, figura juridiko desberdina nahi zituzten baita talakoak, eta orduan, hortik junda, egin nahi zuten, eta esan zuten parte hartu nahi zuten, bai, noski hau interesgarritzen daiteke, eta ikus dezagun nondi norakoak eta orain arte. Orain pixkat aurkeztu egin dugula, dan atzeratu egin dela, danok ezagutzen dugun pandemia eta olakoengatik. Eta orain aurkeztu duzuela, ez? Zer nolako harrera izan duen? Hortxe gabiltza itxoiten pixka, momentuz guk hemen gaude, guk nahi duguna da instituzioekin, eta nahi duguna da baita instituzioek eta kontuan hartzea elkartea, bereikin komunikazio zuzena izatea, eta hemen gaude momentuz ongi, hau da, pixka eta arrankatzen ez da, hasten nahi geha, baina momentuz oso ongi. Eta zeintzuk dira ez? Izango lirateke zuen helburuak edo zer da pixkat lortu nahi duzuena, zeintzuk dira esan dituzun behar horiek? Bai, nahi duguna da pixkat sektorea profesionalizatu, azkenean elkarte guztiak bezala, ez da, profesional elkarte guztiak bezala, nahi duguna da baldintza batzuk izatea, eta baldintza horiek mantentzea denboran, eta ez izatea temporalak edo lakuak. Gero nahi duguna da gure arteko komunikazioa sortu, eta gure arteko azkenean danok arazo berdinak izan ditzake orduan komunean jarraitza bizkorragoan abaitza ditugu, ezta? Eta sendotu adibidez Nafarroako sektorea, industria, Nafarroan badago antzerki talde asko, musika talde asko, kulturan badaude talde asko, eta badare amateurrak noski, bikainak, eta badare profesionalak baita. Eta nahi duguna da pixkat alde horretan sendotzea, jendeak kanpoan ere ikustea Nafarroan dakagula hori. Oso garrantzitsua da guretzako kanpokuek ikustea Nafarroan gauza unak dituzte ongi egite lana, ezta? Eta adibidez faetea da pixkat baita bidea, ezta, jendeak ezagutzeko. Eta pixkat hori da garrantzitsuna, ezta? Instituzioekin esan bezala harremana izan, beharrak berai iristea, instituzioek baita askotan programak botatzea dituzte, kultur programetalakoak eta askotan ez dakitin nola egin edo nondik norakoak bota. Ez da, orduan bereik ere gure laguntza izan alizatea guk
prozesu horietan parte hartu alizatea, azkenean beraik guretzako proposatzen dituzten neurriak benetan baliozkoak izateko. Vale. Bueno, eta orduan alde batetik ez instituzioak, baina gero ere bilatuko duzu ez, arte eszenikotan aritzen den jendea elkarte hontara batzea, ez? Aliketa gehiena. Gonbidatuta daude nahi duten guztiak, profesionala dianak eta enpresa dianak, gonbidatuta daude behintzat gurekin kontaktuan jartzera, eta, kafetxoa hartzea gurekin. Eta bai, azkena, orain gu bertan gaude, Producciones Maestras, Jarleku Teatro, Akronika Producciones Global Servicios Culturales de diferentzia, eta ni. Eta gainontzekoak gonbidatuta daude, batzuk nahi izan gute, batzuk ez, interesengatik eta, noski, respetagarria eta ulertzen noski. Baina nahi dutenak gonbidatutak daude, noski. Eta ze abantaila ez, izango lituzke esnaren parte izateak? Nire ustez, beste profesional batzuk biltzen dituen elkarte batean egoteak, abantaila da. Zenzu, komunikazio izan dezakezu arazoak partekatu eta beti harremanean zaude, ezta? Egunero harremanean zaude bereekin. Gero, esna faetedaren barnean dago, eta faeteda komunikazio zuzena daka Espainiako gobernuko, kultur eta ministro eta olakukin. Orduan, beti laguntzak eta olakuak, kultur sektorea ematen zizkion laguntzak, edez pandemiarekin etorri zen laguntzak eta beti faetedak botatako proposamenetatik datoz gehienetan. Orduan, beti hor egotia interesgarria da jakiteko zeintzuk dien, hartzen nahi dien bideak edo saiakerak, ez da? Olako esatea dibiskat. Orduan, beti hori interesgarria da, gero, faetera adibidez antolatu ditu merkartez dela, antzerki mailan egiten den feria garrantzitsuenetariko bat, orain abenduan egiten dana, eta, abantaila ditu noski, eta azkenean elkarte bat hori da, ez da danon hobekuntza bilatu pixkat, eta nik uste hobekuntza beharrezkoa dela gauza askotan. Hortxe, pixkat pina egitea, ez da, esan dut kolokialagoa. Eta esnaren parte izateko, ez dakit baldintzaren bat bete behar da, edo nolabait? Konpromesturen bat hartu edo? Orain txertan pixkatu harrapatzen duzu, baina enpresa izatea, profesionala izatea, uste langileren bat izatea beharrezkoa dela. Ez da beharrezkoa langileren bat izatea egunero, hau da, jornada kompleta talakutan, baizik eta alta bajetan, lanaldi egunetan, teknikari bat, olakoren bat, uste hori dela, eta batez ere profesionala izatea, kultur, elkarte edo, ez da izan da euskaz, asociación juvenil eta olakoak, karo, badia, prinsipioz, sin ánimo de lucro, eta olakoak hau enpresaria, hor momentuz ezin da. Eta uste, azkeneko 2 edo 3 urtetan, 2 ekoizpen eginak izatea, eta minimo, ez dakite, 30 edo 50 emanaldi, konprobatu aldien emanaldiak izatea. Azken finean, profesionala izatea, hau da, zuen eta zuizten baldin batzea gutxi gora bera, 2 urtetan 50 emanaldiz baldin badituzu egiten zaila da honetaz bizitzia. Azkenean dira, profesionalizazioa demostratzeko baldintzak. Ez da, baina baldintza hauek dira oso antzekoak edo iaia berdinak faetedak maila nazionalean jartzen ditu. Da, guk egin duguna da, beraienak hemen jarri, ez dugu jarri. Zen gure interesa da alduten guztiek hemen egotia. Eta, aipatu duzu ez, instituzioekin harremantzea dela helburu nagusietako bat, esateagatik nagusiena, eta elkartu zarete adibidez? Bai, izan genuen sortea, elkartea sortu zenetik, hemen Nafarroan daude beste artista elkartea dian APA eta Aestena, eta sorte izan genuen zen hasieratik, esan ziguten, gonbidatu ziguten instituzioek 3 osea, esan hartu zuten beste bat bezala, eta esan zuten guazen. Hasieratik kontuan izan gaituzte, baita hori esan bezala hainbat bilera, hainbat pandemiaz geroztik sortu dien hainbat ziklo, adibidez, orain udan izan dugu, Oñako deietan zikloa, Nafarroko gobernuak eta Balorte Fundazioak antolatutako zikloa, eta hori adibidez, 3 elkartek egin zuten lan mahai batzuetatik sortu zen ziklo hori. Orduan, adibidez, instituzioek horretan kontuan hartu zuten artisten beharrak, enpresen beharrak, zentzuazekan ziklo bat ateratzeko. Zen, nagian bestela, errealitatetik pixkat ateratzen zea, eta ziklo bat antolatzen duzu, baina pixkat irreala, ez da, beharretara bintzat
beharretan pentsatzen baldin badugu. Vale. Orduan, horretan zor dezan dugu, bai. Orduan, hartu eman hori existitzen da, eta Bai. entzuten zaituzte, eta Hori da. bueno, eta zuek nola antolatzen zarete? Ez dakit, zenbatero elkartzen zarete, edo nola... Behar denean elkartzen geha. Eta gainera orain pandemiaz geroztik ikusi dugu arrasa dela elkartzea, zen ordenagailutik botoitxu bat eman elkartu gaitezke. Ezta askotan ni horitxu bertan lanez gainezka nago, beste enpresa batzuk ere bai, normalean oraintxe gauden 6ak lanez gainezka gaude. Orduan oso zaila da, elkartzen geha hemen kafetxo bat botatzeko, oso, baino ordu eta erdi ateratzen dugu orden, hori erraxagoa da. Orduan behar denean elkartzen geha, zerbait prestatzeko edo eskakizun berri badaolakoa elkartean sartzeko, nordan ikusko arazoik da. Harreman hori existitzen da, oso jarraia da, eta dakagun gauza ona da, oraintxe bertan gauden 6 enpresek, oso harreman ona dakagula lanetik kanpo ere. Orduan, ezagutzen geha orain dela urte askotatik, eta hori oso ona da, oso polita da, azkenean lagun artean gaude eta interesgarria da. Bueno, azkenan ez, Nafarroa ez da handia, Hoi da. Imaginatzen dut sektorean aritzen zareten guztiak. Hoi da, eta momentuz, Nafarroa osorako ez da baluta dago, zen oraintxe bertan gauden 6 enpresak Iruñean dakagu sedea edo justu Iruña onduan, Beriain, Iruña buruan, Iruñerren, baina Nafarroa osoko elkarte bat da, hortaz Iruñatik kanpoko elkartak ere gonbidatuta daude, etortzera eta gainera truko garrantzitsuna esan dut gehienetan elkartu egiten geha ordenagailuan, osea, erosua da. Bai. Eta bestalde ere formakuntza edo prestakuntza batzuk, ez? Hoixe, orain behitu bi kurtso bat kontxerrain egingo duna, dala pixkate produkzio ekoizpenari begira, askotan hori da ez dana ikusten, ez da, antzerki munduan, orduan, norbait afizionatua dana hasi nahi dunean, gutxi horra jakin dezake ez egin nahi duen artistikoki, baina gero hori nola eramatea realitatera, prozesu hori, ez da? Hori egiteko eta kontxerrain eta diferentzia konpainiakoak kurtso bat emango du, gero beste bat pasatzea baita INAEMko pertsona batekin, ikusteko finantzazio moduak, bekak, subbentzioa eta nola, azkenean hori prozesu oso engorrosua da, paper asko, denbora asko, eta bat pixkat amateur munduari zuzenduta, ez da nola hasi ekoizpenean, eta beste bat profesional munduari zuzenduta nola hasi subbentzioetan, nola talakoak. Eta pixkat nori daude zuzenduak, ez? Edo nork ardezake parte? Nahi duten pertsona, guk inskripzio bat irekiko dugu, uste irekiko dela behintzat lehenengoa irekingo dela, eta nahi duenak parte hartu dezak, hau da, etorrei nahi duena, azkenen pertsonek begiratzea zein den bere interesa, ez da? Hau interesantzen zait honetara, baina egin beste handiek gelditzen zait, edo alderantzez niak hau egiten badakit, baina bestea ez. Nahi duena konbidatuta dago etortzea. Edo norentzat. Hoixe. Eta asmoa duzu horrelako gehiago antolatzen jarraitzeko? Hoi da ideia, azkenean elkartea sektorea laguntzeko izatea, eta ez bakarrik guri laguntzeko, hau da, jarduerak egotia, gauzak egotia, batez formakuntza aldetik, zeren gure sektorean formakuntza asko falta da, gauza askotan, eta batzutan amateur eta profesionalen arteko desberdintasuna gauza jakitea da, hau da, amateur batek 5 gauza jakingo balu, agian profesionala izango litzake, baina informazio horretara zaila denez ailegatzia edo eta horretan laguntzen baldin badugu, bikain. Behintzat horrela aukeratu dezake amateur bat, nik hau ez dut nahi zen azkenean sozaia eta, baina behintzat aukera izatea, ez da, hori da. Eta orduan zeintzuk esango zenuke direla pixkatez, gabezia nagusiak? Momentuz bi hauek ziren gure brainstorming horretan agertu ziren garrantzitsuenak, ez da? Nola ikuskizun bat errealitatera bihurtu, baina modu profesional da, produkzio batekin, eta gero isaldu, mugitu, eta bar. Eta beste aldetik, subentzio kontuak eta azkenean profesionala zarenean da, agian arraroena, askotan ez dira ulertzen, edo eta botatzen ez du, baina ez da puntuetara iristen, eta zergaitik, eta orduan, momentuz hori dira garrantzitsunak, aurrago ikusiko guzti ze juten dan sortzen, eta baino, bai. Eta, antolatzen dituzuen gauzen berri edo elkartearen berri, ze izan emango duzu web horriak baten? Guk web horria daukagu, estenanavarra.com eta sare sozialak ditugu, eta gero hortaz kanpo gure sare sozial eta webgune propioak ditugu. Edo nork niri idazten baldin bai zuzenean elkarretagatik galdetzen, nik noski erantzungo diot eta kontatuko diot, eta ni bezala gainontzeko 5 enpresek. Orduan, azkena esan ez du moduen, Nafarroa oso txikia da eta gehienak ezagutu egiten geha. Orduan,
norbaitek interesa baldin badu idatziko gaitu, eta oso erraz aurkituko gaitu, baina hori eszenanavarra.com, eta hortxe kideen informazioa, beharrak, estatutuak, nor gauden, eta dan helburuak, eta bar, hortxe dago bai. Orduan ez, sektoreko edo norek zalantzaren bat, edo galderaren bat izango balu? Hementxe gaude, besoak irekita ez da bat hementxe jasotzeko, baina bai, noski, etortzia. Eta hemendik epe luzeago batera, zer gustatuko litzaizueke lortzea? Beno, lortzen baldin badugu esna beste erkidego batzuetako elkarten mailara egotia. Adibidez, Euskadin eskena dagoela, bertan konpainia garrantzitsuna daude sartuta, eta eskena edozein gauzarako kontuen hartzen da. Eskena iaia instituzio propio bat bezala da ja Euskadin. Orduan, lortzen baldin badugu esna behintzat, hori, instituzioek eta boterea edo ematia esnari zikloak sortzeko, gauzak egiteko, interesgarri izango litzake, ez da, holako gauzak egin ahal izatea, eta, bueno, lortzen baldin badugu hori jende gehiago etortzea, azkenean gure eguna familia zabaldu, ahalik eta gehien, ahalik eta behar gehiago aurkituko ditugu, azkenean konpainia edo enpresa bakoitza mundu bat da, barnean unibertso propioa daika, orduan, interesgarri izango da beti gauza berriak aurkitzea, eta hori handiago egingo gaitu baita, hortaz. Bueno. Eta esan duzu ere, ez, beste bi elkarte daudela... Bai, napa eta estena, ni napaen nago, adibidez, eta hori da, individualagoa da, adibidez, aktore bat hortxe egon daiteke, baina aktore bat ez dago enpresa bat, orduan, aktore baten beharra eta enpresa baten beharra desberdina da, zen azkenean, aktore batek soldata zuzena bat daka adibidez, enpresa baten garantzia enpresa izan bat dut, eta gero aktorea buen soldatak irabat, desberdina da prozesu guztia, hoixe. Orduan, guk pentsatu genuen hori, azkenean behar desberdinak izan da, elkarte desberdinak izan behar ziela, bakoitzaren helburuak edo bakoitzaren beharrak dituztenak, hoixe. Orduan, hiruak gaude hortxe oraitxe bertan pixkat bueltan, baina interesgarria da instituzioak deitzen gaituzenean hiruei deitzea, zen azkenean guztion beharrak eta guztion gauzak entzun behar dira, orduan. Behintzat horretan sorta dakagu hori, hiruek presentzia dakagula. Orduan ez, hiru hauen zuen arteko harremana ere... Bai, karo, azkenean ez duk esan bezala, bata besteekin elkar ezautzen geha, esnan gauden batzuk batean gaude eta esnan gauden batzuk bestean gaude, orduan, bai, azkenean harremana hortxe dago eta interesgarria da. Ez datorez, bat beste itokiak entzera edo... Printzipioz ez. Printzipioz ez. Orduan denen artean ez, azkenean helburua... Sektore honen... Azkenean elkarte batean garrantzitsuna da ulertzea sektorearen edo, elkarteak simbolizatzen duen gauza, ez? Gure kasuan sektorearen beharrak berri laguntzeko gaudela, ez individualei. Individualak aurkeztu eta noski elkarteak laguntzen baldin baigu guri zentzu izango du, ezta? Baina hobekuntza kolektiborako gaude eta ez individualarekiko. Orduan nik uste dut elkartek hori bilatzen dutela eta horretako daudela, orduan hortxe gabiltza, bai. Momentu zongi ez, hasi zarete? Bai. Eta martxan pixkanak azkenean prozesu motela da, ez duguk ez dakau presarik, guk nahi duguna da hortxe egon eta pixkanak jun gauzak egiten, hortaz, ja lehenengo pausu eman dago, behintzat urte bat eta piko gero, ja hortxe aurkeztuta dago elkartia eta hortxe dago, bai. Orduan ikusi beharko da, ez? Helburu horiek lortzen zoazten eta... Hoi da. Ez dakit ez, bukatzeko zerbait bat. Berriz gonbidatu guztioi, esnara etortzia, gurekin behintzat informazioa jasotzea, pixkat jakitea zertan joan eta bererik aukeratzea egon nahi duten edo ez gu. Hementxe gaude, edozein galdera, edozein zalantza argitzeko. Primeran. Mila esker. Zuei, mila esker. Eta gian ez, hemendik urte batera berriz etorrarko zara baloratzera. Hoxe, zergaitik ez, noski baietz, plazerra izango da. Mila esker. Mila esker zuei. Udalerrietako albisteetara pasako gara. Antsoainen udalak azaroaren 15etik aurrerako herriko aparkalekuaren erregulazioari buruzko informazioa online jarri du kontsultagarri. Bestalde, ostegunean no solo duelen los golpes bakarrizketa izanen da gazte eta helduentzat arratsaldeko 7etan antzokian 5 euroko sarrerarekin. Eta azkenik, larunbatean,
un monologo irreverente, surrealista bakarrizketaz gozatzeko aukera egongo da arratsaldeko 8etan eta 7 euroko sarreraren truk. Arangurenen jolas eta jostailuei buruzko zikloa antolatu dute. Euskara zerbitzuak azaroan guraso eta senidentzako 2 tailer antolatu ditu, eta haien aurrek ere bertan parte hartu ahalko dute. Jolasak eta solasak euskaraz jakin edo ez 0-6 urte bitarteko haurrak dituzten senidentzako tailerra da. Jostailuen erakusketa 3 eta 12 urte bitarteko haurrak dituzten senidentzat da, kasu honetan ere euskaraz jakin edo ez. Izen emate epeak azaroaren 19 eta 22 arte dira eta telefono ala helbide elektronikoaren bitartez egin beharko dira. Bestalde, udaletik jakinarazi dutenez, azaroaren 15etik aurrera gainerakoen edukiontzi grisak eta materia organikoaren marroiak elektronikoki irekiko dira, eta txartel batekin edo mugikorreko aplikazio batekin bakarrik irekial izango dira. Txartel hori eta aplikaziorako gakoak aurrez aurre entregatu dira etxebizitza bakoitzean. Oraindik ez dutenek mankomunitateak Mutilloa plazan jarri duen puntu informatibora hurbildu eta doain jaso dezakete azaroaren 14 bitarte, astean zehar goizeko 10 arratsaldeko 8 arte eta asteburutan goizeko 9:30 eguerdiko ordu biterditara. Edukiontzien irekiera berriak berreskuratzen den materia organikoaren kantitatea handitzea du helburu. Horretaz gain, pandemiak eragindako geldialdi luze baten ondoren, bigarren eskuko merkatua antolatzen hasiko dira berriz ere. Datorren hitzordua azaroaren 14ean izango da, igandea, beti bezala Mutilloa plazan. Gainera, olentzero antolatzeko batzordea jada martxan da. Urriaren 26an egindako batzarrean landutako puntuak online kontsulta daitezke, eta gaur bigarren bileran proposamen iradokizun eta ideia gehiago jasotzea gustatuko litzaieke. Batzarra arratsaldeko 6:30 izanen da udaletxeko erabilera anitzeko aretoan. Gai aldatuz, larunbat honetan, kurriloen ikusketa egingo dute Ezkorizko putzuan. Arratsaldeko 4etan hasiko da jarduera eta ordu bat eta erdiko eraupena izanen du. Parte hartu ahal izateko email bidez erreserbatu beharko da tokia. Eta Aranguren Ibarrarekin amaitzeko, Silvio en mi genti musika ikuskizuna izanen da igandean arratsaldeko 7etan eta 6 euroko sarrerarekin. Bertan, Jorge Sánchezek Silvio Rodríguezen obra erakutsiko digu. Troba kubatar berria mugimenduaren sortzailearen obra. Iruñean, zinema dokumentala ingurumen hezkuntzako lantaldearen jardueren programazioan izanen da berriz ere Love Me Crazy jaialdiko hautaketa baten bidez, zeina Iruñeko udalaren laguntza duen Nafarroako Unibertsitateko Zientzietako Museoaren ekimena baita. Egungo begirada bat da ezagutza zientifikoari 4 lanen bidez, eta ondoren adituekin solasaldiak eginen dira. Zikloari hasiera emanen dio asteartean gaur arratsaldeko 7etan Kondestablen dokumental onenaren Oskar saria irabazi zuen lanak, Nire maisu olagarroa. Proiekzioetara doan sartzen halko da Kondestable jauregiko eta ingurumen hezkuntzako museoko aretoen edukiera bete arte, bertan eginen baitira. Iruñeko udaleko ingurumen hezkuntzako lantaldeak lan egiten du herritarrei transmititzeko egunerokotasunean jasangarritasunaren aldeko apustua egin behar dela, ingurumenaren eta pertsonen osasuna mantentzeko beharrezko pausu gisa. Zentzu horretan eta egungo ingurumen eta klima larrialdiaren aurrean, nahitaezkoa da sormen eta kultura zientifikoa bultzatzea ideia horiek ahalik eta jende gehienari helarazteko. Dokumentalaren ziklo horrek eta Love Me Crazy Science Film Festival ekimenak halaber, adierazten dute zientzia eta ingurumen krisiaren konponbideak zenbateraino diren atseginak, posibleak eta hurbilekoak. Herritarrak planetak zeharkatzen duen errealitateaz sentsibilizatzeko tresna garrantzitsu bihurtuz. Ezagutzaren transmisioaren jarduera horiek Go Green Iruña udal ekimenaren barnean sartzen dira, zeinak beharrezkoa den trantsizio ekologikoarako neurri guztiak barne hartzen baititu. Gaurkoz, hau izan da guztia. Orain, saioarekin bukatzeko artearen ibilbidearen irudi batzuekin utziko zaituztegu. Mila esker, egoteagatik eta bihar arte.
Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.